time to change the future. Together. Etorkizuna aldatzeko momentua da, elkarrekin. Collaboration. Smart. Lankidetzak erakusten dugu etorkizunerako bidea. Mobility Awards. Bai bagoaz. Arratsalde. Good afternoon to everybody. Buenas tardes. Bienvenidos, bienvenidas. Ongi etorri, welcome. Hoy hemos venido aquí a celebrar. Gaur gure sareak omendu nahi ditugu gaurko jardunaldian, jaun Andreok. Sareek aldatzen baitute munduan. Gizateriaren arrakastei begiratuz gero, beti ikusiko dugu mugimendu handiak izan direla, koalizio handiak izan direla, helburu handinaiak eta inspiratzaileak ziren eta guztiak batzen zituzten, guzti hoiek aldatzen zituztenak. Eta aldaketa gertatu zen. Krisi klimatikoa da borroka guztietan handiena, globalena eta erabakigarriena. Eta ikusten dugu behar izana hemen dagoela, baina ez da amaitu. Geuk erabakiko dugu etorkizuna zein den amaiera hori, sakrifizioa izango ote den, edota oparotasuna, justizia, guztien arteko berdintasuna sustituko ote zen. Mobil horretarako ari da lanean. Ba, ote dago egiteko garrantzitsuagorik. Euskal Autonomia Erkidegoko 100 erakunde baino gehiago biltzen dituen sarea da mobil, gobernuak, enpresak, akademiak eta ikerketa zentroek denek elkarrekin elkarrekin lan egiten dute. Euskal Herria mugikortasun adimendunaren eta jasangarriaren mundu mailako erreferente izan dadin. Sare on batean, korapilo bakoitzak balioa ekartzen du, eta hori da mobilen ezaugarri nagusietako bat. Bertako korapilo bakoitzak, ari bakoitzak, bere ekarpena egiten du, denak neutraltasun klimatiko horren aldeko apostu egiten dute. Eta gure lurraldearen ezaugarri den berrikuntza, industria berrikuntzari esker aurrera doa, eta baita gure euskal ezberdintasun diferentzia horri esker ere. Eta aurtengoan bi korapilo, bi lotura gehituko dizkigu sare trinko zoragarri hori. Izan ez sari hauek sariak baino gehiago dira, beti esan nahi dugu. Gaur kosariarekin bidea ez da amaitzen, hemen hasten da guztia. Bi sari emango ditugu, bata zuzeneko sari ekonomikoa nahieran erabiltzeko, eta bestea proiektu irabazleari emango zaion sari ekonomikoa izango da bertako garapen hori, bere proiektu hori garatu ahal izateko. Garapen hori jasangarritasun eragile batekin egingo du, eta Euskal Herriko zifa izan beharko du erabili horretan. Horrez gain, mobil familiaren parte izatera pasako dira sarituak, eta hori oso garrantzitsua da. Harreman bat sortzen delako horretan, baina hori gerorago azalduko dugu. Az gaitezen gaurko ekitaldiarekin, beraz, ongi etorri denok. Eta ez bakarrik hemen Tabakalera zoragarri honen patioan zaudeten, Donostian gaude, hemen eta kamerei esaten diet, hemen Donostian gaude, baina etxetik ere ikusten gaituzte. Badakizue gaur arratsaldeko plana bertako 4 finalistak ezagutza izango dela, ondoren 2 sariak emango ditugu, eta ondoren eztabaida txiki bat izango dugu, hemen koktel bat izango dugu, eta sarea osatzen joango gara, sareak dena eraldatzen duelako, baina hasi aurretik gaurko jardunaldiari hasiera eman nahi diot, eta horretarako mobileko zuzendari izan den pertsonari emango diotitza, 0 egunetik, 1 egunetik. Bera bertako presidenteak gaur egun, eta gainera bertako Gipuzkoako Foru Aldundiko garapen ekonomikok eta proiektu estrategikok diputatua da. Ane Insausti, hitza zurea da. Ongi etorri denori. Buenas tardes. Arratsaldeon. Gainontzeko agintariak, lagunak, a todos y todas, welcome to everybody and thanks. Ongi etorri eta eskerrik asko gaur hemen egoteagatik.
Zer gertatu da azken 12 hilabete hauetan, azkenekoz elkartu ginenetik, egia da, ja ez naiz mobileko zuzendaria, baina abuztuan seguruenik hainbat marka hautsi ditugula jakingo duzuela, temperatura markak hautsi ditugu, eta esan diguten ez, euskalmetek esan digunez, ekaina, uztaila, eta abuztua izan dira orain arte datuak jaso ditugunetik daukagun udarik beroenak, eta 2023a, 22a baino are beroagoa izan da, orain dela egun gutxi, Hondarribin hain zuzen ere, estatu osoko gaueko temperaturarik beroena jaso dute, 27 gradokoa, eta gainera pentsatzen duzuetako askok izan duzuela espezie berezi horien berri ere, hauek ere inguru epelagoetan bizioi dira, baina gonbidatutzat hartu ditugu udara honetan. Zein da errealitatea? Errealitatea oraindik ere egoskorra da, gogorra da, eta nik aurreko eskuhartzeetan klima aldaketa hitz egin dut, kaos klimatikoa ere aipatu izan dut, eta oraingoan ere erronka handia dugu aurrean, eta mahai gainean jarri beharra daukat. Erronka bat da, bai, eta sendotasunez egin behar diego aurre, ausardiaz, baina ala, eta baita ilusioz ere, izan ere, hau aukera bat da. Aukera bikaina izango dugu, eraldaketa horretatik abiatutan garapen ekonomiko jasangarri bat izateko. Horrek gure ongizatea bermatuko du, eta nola ez, gure seme-alabentzako ondorengotza hori eskainiko digu, eta hemen ikusten ditut etorkizuneko gazte horietako batzuk ere. Esan beharra daukat, mugikortasunak ezinbesteko errola duela eraldaketa honetan. Zergatik? Oso erraz esango dut, Euskadin garraioarekiko kutsadura handi eginda, 9% handitu da 2005-tik ona. Ez da ibilgailu gehiago kutsatzen dutela horren arrazoia, baizik eta gehiago erabiltzen direla. Eta beraz garraioak bertako negutegi efektuko gasen 37 dira, eta zerbait egin beharra dugu. Eta mugikortasun jasangarriaren eta adimendunaren bidea dugu oraindik egiteko. Eta hori ongi dakigu guk, eta Gipuzkoatik eraldaketa horretan lanean dihar dugu, eta mundu mailako eragile izan nahi dugu, lehen esan den moduan. Mobilekin garapena nahi dugu, teknologiaren garapena, industriaren garapena, esparru honetarako zergatik argi esan dugu, gure ADN-ean dagoelako, guk industriaren garapena aldeko apostu egin dugu, industriaren garapena aldeko apostu egin dugu beti, eta euna hor daukagu, dagoeneko ondo, arilkatutako eta sendotutako euna daukagu, beraz, indartu egin nahi dugu, aziz joan nahi dugu gure sistema hori, eta nola egingo dugu hori, lankidetzan. Bakarrik ezingo diogu erronkari aurre egin. Lankidetzan jardun behar dugu eragile ezberdinen artean, bai edo bai. Eta hori guztia, orain arte egindako ibilbide horretan ikusten da. 12 hilabeteko ibilbide izan da. Ez naiz gehiagin uzatuko, baino 4 mugarri aipatu nahi dituzke. Duela 4 urte esaten genuen gure mobileko egoitzaren obrak abiaratu ditu. Orain obraiek amaitzear daude. Eta badakizue, azpiegitura punta-puntakoa izango dugula. Eta horrek lagunduko digula bertako elektrifikazioaren garapenean. Horrez gain, aurten, esan beharra daukat, proiektu berri bat gehitu zaiola mobil poloari. 4. proiektua Bikontepek garatu duena orain arte, eta 4 proiektu horiek dagoeneko 36 milioi euroko inbertsio publiko pribatua suposatzen dute. Horrez gain 4. mobility sport egiten dugu. Hau da, 2 urtean behin ospatzen den azoka izango da, eta 2024ko aprilaren 16 eta 17 elkartuko gara hurrengoz, eta hemengo 2 sarituek estan bat izan ahalko dute azoka horretan datorren urtean. Horrez gain, aurten lankidetza oso garrantzitsua sinatu dugu MIT Media Lab ekin. Haiekin Gipuzkoa City Science Lab jarri dugu martxan. Ez dut hemen ikusten, baina daki Zurine barela, bertako zuzendari teknikoa hemen gure artean daukagula, hortxe zaude Zurine, gonbidatuta zaudete denok, horren inguruko xehetasunik jakin nahi izan ez gero, arekin hitz egitera. Berak proiektu zoragarri horren berri emango dizuete eta barkatu. Eta gaur nola ez, Mobility Awards dugu mentzagai, 36 proiektu jaso ditugu, eta gaur ezagutuko ditugu 4 finalista horiek, eta hori ezinbesteko izango da zergatik, guk ekosistema hori indartu egiten dugulako, ideia berriak behar ditugu, proiektu berriak behar ditugu, azteko, indartzeko eta hobetzeko, eta ez naiz gehiago luzatuko. Hola, 2 proiektu hauek ezagutzeko, irabazleak ezagutzeko, eta gure ekosisteman txertatzeko. Mila esker, muchas gracias a todos. Bravo.
Bravo, bravo. Primeran oso ongi eskerrik asko, Ane. Mila esker, Ane, eta orain bai gaurko galaren erdigunera goaz. Aipatu dut, gure sari hauek mugi filoserekin lotuta daudela eta bertan ideia berriak gehitzen dizkigu ekosistemari etengabe. Eta horretarako gaur startup berriak izango ditugu. Haiek bai dira gure geziaren muturra. Datu gutxi batzuk emango dizkizuet gure deialdiari buruz. 3. deialdia izan da. Hau, maiatzaren 17an abiarazi genuen eta ekainaren 30ean itxi zen. 36 proiektu jaso ditugu eta kategoria ezberdinetan banatzen dira hauek. Eta esango dizu nola banatu ditugun horietan. Lehenik eta behin, jakin 10 Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroakoak dira. 18 Espainiako gainerako eskualetatik eta 8 etorri dira Europako gainerako herrialdeetatik. Hain zuzen ere, Ingalaterratik, Errumaniatik, Luxemburgotik eta Frantziatik. Proiektu bakoitza kategoria batean baina gehiagotan salka zitekeen. Eta hause izan da guk azkenan egin dugun banaketa. Elektrikoan 18 proiektu jaso ditugu eta konektatuan 17. Horiek dira proiektu gehien jaso dituzten gure bi kategoria. Gero, azpiegituraren kategoria daukagu 13 proiektu jaso ditu. Mugikortasun partekatuan 12 proiektu. Eta gutxien jaso dituena mugikortasun autonomoa izan da 6 proiekturekin. Gaur, 4 finalista horiek ezagutuko ditugu, baina lehenik epaimahaia aurkeztu nahi dizuet. Giltzarri izango baita guk eskainiko ditugun sari horien kalitatea kontuan izanik. Banan aurkeztuko ditut, bertako epaimaikideak eta ongi iruditzen bazaizue amaieran txalotuko ditugu. Eta gero, baliatu nahi dut, hauek benetan gure pentsamenduen lider direnez, beren arloertako lider eta referente direnez, gero galdera labur batzuk egingo dizkiet haien ezagutza baliatzeko. Hemen daudela erabiliko dugu eta euren ezagutza hori atera edozukutuko dugu. Orain, emango dizuet epaimaiaren berri. Javier Izquierdo, AEDIBE mugikortasun elektrikoa garatzeko eta bultzatzeko enpresa elkarteko zuzendari teknikoa da. Horrez gain, AEDIBek abere ordezkatzen du Espainian mugikortasun elektrikorako Europako elkartea dena. Carilda Rodríguez daukagu gure artean. Bera da, ENISako sustapen arduraduna, industria ministeriotik dator. Eta uste dut hemengo denek startup bat sortu nahi balin baduzue, finantzazioa behar balin baduzue, koktelean egi zaitezte bere lagun. Ignacio Martin ere gurekin daukagu. Resoleko administrazio kontseiluko kidea da, Azerinoseko jasangarritasun batzordeko kidea eta Repsol berriztagarrietako kidea. Imanol Rego ere badugu, Irizar Grupeko zuzendari nagusia. Joaquin Lopetegi, garapen korporatiboko eta negozio bereko zuzendariak kafen. Mariesa Arriola, Biki Gipuzkoako zuzendari nagusia. Hau bera ere oso garrantzitsua da bertako proiektuen garapenean eta sailkapenean. Gero hitz egingo dugu eta azkenik Xabi Sánchez ere gure artean dugu. Enial Venture Partnerseko bazkidea. Txalo bero bat guztientzat. Vamos a conocer dos. Epaimaikide bakoitzari galdera bat edo bi egingo diogu. Minutu bana izango dute erantzuteko. Lehenik Javier Izquierdari egingo diogu galdera. Mugikortasun elektrikoa garatzeko eta bultzatzeko ikustagun zer egin dezakegu. Zatoz ona, hemengo triangelu honetara ederki zoragarri hemen. Eta orain, begiratu horra, galdera botako dizut. Zer behar dugu herrialde batek autoelektrikoaren sistema hori modu integralean ezar dezan? Zer gertatu behar du? Zer behar dugu? Eskerrik asko, Antonella, galdera oso ona. Baina zer behar dugu? Sinetxi egin behar dugu, konbentzitu egin behar gara, beste mugikortasun bat posible dela. Guk geuk sortutako energiarekin mugi gaitezkela, abantaila handia dugu, bertan energia berriztagarriak dauzkagu, eguzkia dugu, haizean daukagu, eta energetikoki independenteak izan gaitezke, eta ikusi dugu zenbaterainoko dependentzia historikoa izan dugun energiari dagokionez, lehen industria iraultzatik hasita,
ikatzan, gasa eta petrolioa behar izan ditugu. Eta orain, mugikortasun paradigma aldatzeko puntuan gaude, sinesten baldin badugu, mugikortasun jasangarriago eta eraginkorrago baterako bidea egin dezakegula, eta oinarritzat energia berriztagarriak erabilitzakegula, horrek lagunduko digu gure larrialdi egoera hau gainditzen. Eta ez bakarrik klima aldaketaratik, baita bertako hirien aire kalitatea hobetzeko ere. Hori ere garrantzitsua da badakizuen, guk arnasten ditugun partikulen 40% edozein hiritan PM2.5 partikula horiek trafikotik, ibilgailuetatik datozela. Eta hau, datu zientifiko bat da, hemen ez dago eztabaidarik. Noski, mugikortasun elektrikoak ez dauka ies odirik, ez da CO2-rik ateratzen bertako odietatik. Beraz, hemen badugu hobetzeko aukera bat. Bai, airearen kalitatearen ikuspegitik, baita CO2 isurpenetatik ere. Eta nola, zuek Europara joaten zarete, eta hainbat aztergai izaten dugu zein egoeretan dago Espainia, nola dago gainerako herrialdekin alderatuta, pixka bat atzera goaz, hori egia da, baina berri honak jaso ditugu azken aldian. Horren badakigu, 37.000 karga publiko daudela. Horrek esan nahi du auto elektrikoan ibil gaitezkela bertako geografia osoan. Atzo, Asturiastik abiatu eta ona Donostiaraino ibilgailu elektriko baten etorri naiz. Etenaldi bat egin dut, karga egiteko, hemen daukat, hemen aparkaleku batean kargatuko du nire ibilgailua. Beraz, aukera hori hor dago. Horrez gain, ikusten ari gara, merkatuan gero eta gehiago handitzen ari dela segmentu elektriko hori. Beraz, merkatuan emaitza onak dauzkagu eta honek pentsarazten digu aldaketa hori posible dela. Horrez gain, eta aipatu duzu, oso garrantzitsua da, industria lurralde batean bizi gara, eta nire jatorrizko autonomia erkidegoan ere hori da, eta hemen industria badugu, ezagutza badugu aukera baliatu ahal izateko. Hemen Euskal Herriko hainbat enpresak eraldaketa hori lideratzen ari dira. Espainia mailan, Europa mailan eta baita mundu mailan ere. Beraz, balia dezagun dugun hori, nolabait ekonomikoki hazteko eta beste modu horretan mugitzen ikasteko. Eskerrik asko, mila esker, Javier, zubei. Txalo bero bat, Javierentzat. Carolina? Carolina Rodríguez, Enisako sustapen arduraduna, Enisa Industria Ministeriotik dator, egia da. Eta inbertsioak egiten ditu, zertan, startupetan eta ekintzaile gazteetan. Hemen, ekintzaile izan nahi duzuen guztiok, adi, emakume honek dioenari. Zer da Enisa? Denak uler dezagun. Bueno, Antonella, gure Enisa, ekintzailetzarako ekimen bat da. Hau da, ekintzailetza berritzailea sustatzen dugu Espainian oso ongi. Eta zer egiten dugu? Guk parte hartzen duten herrialdeei laguntzen diegu. Bertako turismo, merkataritza eta industria ministerioan gaude, eta 129 milioi euro bideratzen ditugu gure tresnen bidez. Gure tresna, banku maileguaren eta kapitalen bitarteko zerbait da. Baina guk ez dugu inoiz abalik eskatzen, garantia proiektua bera da, guri aurkezten diguna, eta hori bideratzen duen bideratzailea, eta gainera ez daukagu nazionalitaterik. Beraz, guk gure sarrekin ez da itzulketarik egin berbetako azkere. Ez hori bakarrik izan da, enpresa emergentiak ere zertifikatzen dituen erakundeetako bat. Oso garrantzitsua zertifikazioa ere. Esan duzu, berrikuntza, finantza instrumentuak, ad hoc sortutakoak, bertako kideak zein diren ezagutu behar dugu. Zuk honetan lan egin duzu eta lehendik ere horregon zara. Ikusi duzu hainbat ekintzaile herrialde honetan eta oso ongi ezagutzen duzu inguruan. Badakizu zer egiten dugun hemen, ez da? Guk startup berri bat txertatzen dugu gure ekosisteman. Ekosistema haztea nahi dugulako. Zer baieztatu ahal izan da startupen errometan. Zerrek aldatzen du gure sistema. Ekintzailea den pertsona bat, etengabeko erresilientzia eta egokitzeko gaitasun duen pertsona da. Hori ikusten dugu krisialdietan batez ere, hor nabarmen geratzen da.
Eta beraz, ekintzailetza berritzailea niretzat eta hemen gauden guztiontzat hau eraldaketa sozialerako palanka bat da. Eta palanka hori gizartearen eta ekonomiaren zerbitzura jartzen da. Gainera, eragin egin dezaken epe laburrera. Beraz, hainbat sektore eralda ditzake batera. Ekonomia askoz lehiakorragoa egin dezake, produktiboagoa eta enpresa horietara oso modu bizian iriz daiteke. Bertan enplegu onak eta aberastasuna sortzeko. Oso ongi, mila esker Karolina. Lan bikaina egiten duzue. Enizak lan bikaina egin du, urte hauetan guztietan. Gero, deituko diegu gainerako EPMK-dei oholtzara, baina orain bertako unibertsitate guztiak agurtu nahi ditut. Guk gonbidatu egin ditugu, izan ere ikasleak edukitza gustatzen zaigu. Ikasleak gure artean nahi ditugu. Zergatik garrantzitsu iruditzen zaigulako gazte guztiak ingurumenean lan egitea berdinetik berdinera eta berdin du zein alorretatik. Ingurumena profil guztiak behar ditu. Ingenieriak, sukaldariak, ekintzaileak, berritzaileak, ehungintzan dihardutenak, argazkilariak, denak, edozein lanpostu, edozein profil erabil daiteke ingurumenaren onurarako. Ingurumenak profil guztiak behar dituelako. Beraz, hemendik etxerakoan nahi nuke pentsa dezazuen hori dela zuen eregina, daukazuen alorra delarik ere. Hauek dira hemen dauzkagunak. Innobandiz, Deustuko Unibertsitateko Berrikuntza eta Ekintzailetza programa. Non zaudete, ikasle horiek? Deustuko ikasleak non daude? Hortxe, gora Deustu. Hora Deustu, ekintzailetza, angelu guztietatik. Azkenean, pentsamoldea da behar duguna, pentsamoldea ekintzaile gisa ekiteko. Eskerrik asko, ongi etorri orain Euskal Herriko Unibertsitatera goraz, Gasteizko Ingeniaritza Eskolara, eta gradu dute automozioko ingeniaritza, laugarren mailako ikasla dauzkagu, hemen zaudete, horratzean. Egin oiu, EHUko oiuak nahi ditugu. Eta horrez gain, e-racing program partetzen zen ikaslak ere hemen daude. Badakizu zer den e-racing? Unibertsitatean ikasle hauek ibilgailu kompetitibo eta lehiakor egiten zuen. Hemen zaudete, e-racing programakoak, teknumeko ikasleak. Azken e-racinga irabazi duzue? 2. geratu zarete. 5. ene. Euskadin lehenak, txalo bero bat. Euskal. Bueno, ya luego nos acompaña. Horrez gain, beste hainbat arduradun ditugu, unibertsitate ezberdinetatik datozenak, eta ikasle ez gain, Euskadin mugikortasun handimeneko jasanurako poloren ordezkaritza garrantzitsua ere badago. Beraz gero koktelean adi egon, sareak oso garrantzitsuak dira eta. Orain bai, 4 finalista dauzkagu eta bakoitzari bere proiektu 2 minutan aurkezteko eskatuko diegu eta hemen denbora jarriko diegu. Denbora laburtu zeango da, baina ez dute ikusiko. Badakit testu inguru sabiko xamarra jartzen diegula, gaurten probatu nahi dugu. Eta horrekin bermatu nahi dugu espitz denbora betetzen dela. Gero galdera batzuk ere egingo dizkiet, sakondu ahal izateko. Amaieran, galdera txanda zabalduko dugu. Nahi duzuenei galderak egin ahal izango dizkiozue publikotik. 5 ziren hasiera batean finalistak, behar badan prentsa horren horrela ikusi dute. Hasieran 5 ziren, baina parte hartzaile bat Londresetik zetorren Smart Kiwi eta ezin izan dute bertaratu presentzialki, baina ez du horrelakorik onartzen. Gaurko ekitaldira etorri behar da aurrez aurre finalista izan nahi badugu. Harremanak izatea ezin bestekoa delako. Gu pertsonal lantalde bat garelako eta beraz lehiaketatik kanpo geratu behar izan dira. Azkaitezen orain finalistekin, lehen finalistak. Eta alfabeto ordenan egingo dugu. Lehenengoa eta adi denak ez da erraza hemen ona etorri 2 minutuan proiektu bat aurkeztea etxetik begira dauzkagula jakitea, beraz guk bihotzetatik babestu egingo ditugu, lagundu egingo diegu, begiratuko diegu, eta gure babes osoa eskainiko diegu bertako izlariei. Lehenengoa, Hupetik dator, nola, esaten zuen, hop carpool. Bueno, Madrilera goaz. Madrilera goaz, hop carpool, izen zaila duzu, proiektua ezagutzera, ea konpontzen duzen izana. Bueno, zer gertatzen da autoa partekatzarekin, zenbat urte daramatzagu urtea
partekatu behar direla, beti-betikoa, ez? Berri zarrak beti, baina, bueno, espero dugu hemen berriagoak izatea. Paloma Martin etorriko da, eta bertako fundatzailekidea eta zuzendari nagusia da, txalo bero bat, Palomarentzat. Zaharrak berri esaten da, hemen. Baina bera ez da, zaharra, inondik inora. 3, 2, 1, txanda. Eskerrik asko, Antonella, eskerrik asko denoi, hemen egotagatik, atsegin handia da, tarte hau zuekin partekatzea, zuzenan hasiko naiz. Ez dakit ezagutzen zuzen, baina Madrid bezalako hiri batek autoak 130 murriztuko balitu, bertako trafikoa 185 murriztuko litzateke. Zifra harrigarriak dira, baina minutu oro gure aurretik ibilgailu bat pasatzen da gure norabide berean doana. Kapitulu hiriburu barkatu honetan 5 milioi joan etorri izaten dira autoz eta 1,5 pertsona joaten dira batez beste autoborran. Horrek esan nahi du egunero 7,5 milioi plaza huts eta erabilgarri geratzen zaizkigula eta hori egiten dugu. Guk plaza horiek erabiltzeko aukera zuen esku jartzen dugu. Atsegin handia hemen egotea, Paloma Martin naiz, Hub Carpooleko zuzendari nagusia naiz, eta bertan SAS Carpooling plataforma bat osatu dugu. Lareda unibertsitatera autoz egiten diren ibilbideak optimizatzen dituena. Pertsonei mugitzeko askatasuna ematen diena eta erabiltzen gaituzten erakundei kudeak eta errazen diena. Dagoeneko 50 enpresa bezero baino gehiago ditugu, ala nola Mercadona, Carrefour edo Mercedes-Benz, hemen Gasteizen. Eta gure zerbitzuaren bidez, bere langileak autoa partekatzeko aukera errazten dute. Horrela, denbora, gastuak eta CO2 isuriak aurrezten dituzte. 2022 urtean 200.000 euroko fakturazioarekin itxi dugu eta 2023an bikoiztu egin dugu, baina hasiera besterik ez da mugikortasuna mundu mailako iraultza delako. Eta horre egongo gara gu. Gure egunerokotasunak uzten digun guztia eta baliatzeko eta bertako pertsonei euren joan etorriak errazteko. Eskerrik asko, benetan, gonbidapenagatik. Eta, kitxo ez da, zorionak, osando, ez, kitxo ez. Beste zerbait esan behar nuen. Zeintzen, nik esango dut? Ez. Biak egatera esango dugu. Ez, aurrera. Bueno, esadazue gainera goizeko autoelkarrizketa on batek ez ote duen eguna posten. Eta zaitez joan. Bueno, eguna posten du eta beste hainbat gauza ere, nola funtzionatzen du? Zuk aplikazio bat daukazu, langileak aplikazio bat dauka eta langileak ez du. Bueno, nik hemendik ona joan behar dut, nola da? Langile bakoitzak bere autoa du, bere aplikazioa du, guk enpresarekin akordio bat egiten dugu, enpresa horrek aplikazio hori bideratzen du langileen artean eta haiek euren errutina, euren egutegia antolatzen dute aplikazioan, helburua, helmuga, abia puntua, kalendaria, eta gurutzatu egiten ditugu bi erruta edo ibilbide bera egiten duten pertsona hoiek. Bai, enpresa horretan, bai gainerako enpresetan. Normalean zerbitzua enpresak berak ordaintzen du, eta batzuetan enpresak berak ordaintzen du bidaiariaren joan etorri gastua ere. Horrela, langileak doan bidaiatzen du, eta guk mugikortasunean eragiten dugu. Espainian operatibo zaudete, baina beste herrialde batzuetan ere, bai, oso galdera ona, eskerrik asko beste 4 herrialdetan ere bagaudelako oso prestetorri da gure Paloma. Bai, nork txibatu dizu galdera. Espainia, Portugal, Mexikon eta Kolombian gaude. Bertan oso merkatu ona bilatu dugu Latinoamerikan batez ere, eta ikusi dugu bertako biztanleen populazioa eta herritarren kopuru handia dela eta trafiko arazo handiak dauzkatela. Beraz, horrela, bere kabuz etorri zen eredua eta gure modeloa erabat eskalagarria da, software txiki bada eta adaptazio txiki batzuekin, antolatu ditugu. Eta Euskal Herria Carpoolinga. Euskadi interesgarria da, horretarako bai, galdera basko zaite. Egia da, Euskal Autonomia Erkidegoa dela carpoolingerako autonomia erkidegorik importantean Espainian, eta arrazoi ezberdin daude horretarako. Batetik, araudiagatik, hau ofizializatzen denean, mugikortasun jasangarrirako legean ofizializatzen denean, bertean 500 langiletik gorako enpresa orok mugikortasun plan integralak izan beharko dituzte, baina Euskal Autonomia Erkidegoa aurrera godoa eta hau jada hemen derrigorrezko
beharrezkoa da. Beraz, dagoeneko araudia hor dago, legedia hor dago, eta horrez gain, banaketa handia dago, hau da, jendean, joan etorri luzeak egiten ditu, ibilbide gehien dituen autonomia erkidegotako bat da, eta baita ingurumenarekiko kontzientzia duen aintzindaria ere. Beraz, horregatik bertan daukagu, bai, teknologia parkea, Mercedes-Benz eta bar, ni gaur ona, networkinga egitera etorri naiz, eta espero dut hemendik proiektu askatarako direla, ez dagoenelako zalantzarik, eskerrik asko Paloma, eta aurrera, guaz. And we move to Luxembourg. Vamos a Luxemburgo. Eta gozen orain Luxemburgora. Una organización que se llama Ridergy y se dedica a optimizar la carga de Bigarren finalista Ridergy da, eta elektrifikatutako floten karga optimizatzea lortzen dute 90% aurkezpena lortuz. Benetan atsegin handia da, Frank van der Berg Salmenten eta negozio garapenaren burua edo zuzendaria ezagutzea. Zurea da hitza. Hiru, bi, bat, aurrera. Eskerrik asko, Antonella. Ingelesez aurkezpena egingo duen lehena naiz, eta aldaketa handia izango da, nik neuk ere adin handiagoa daukadalako, eta beraz polikiago hitz egingo dut. Elektromugikortasuna oso garrantzitsua da ontzietan, eta hor bi gauza gertatzen dira. Batetik beldurra dugu, gure helmugara ez iristeko beldurra da, eta zuek ere aipatu duzuen ona etortzerakoan, gelditu egin behar izan duela entzun digu lehen ordezkarietako bati, ezta? Eta beste arazo bat ere egon daiteke gure mugikortasun horretan batzuetan erabiltzen dugun kablearen neurria ere ezberdina izan daitekelako. Eta horren irtenbidea topatu dugu. Oso irtenbide erraza da. A-Service soluzio bat da, odeian dagoena, eta honek bertako karga optimizatzea lortzen du, horrela, adierazten digu nola kargatu gure autoa modu optimoan. Guk esaten digu nola behar dugun goizean, edo zein denboratan behar dugun kargatuta, eta softwareak beak merkatuan begiratzen du, azterketa egiten du, energia berriztagarriak non dauden aztertzen du, eguzki panelak esate baterako, eta bertako merkatua ere azkartzen du. Eta iturri berdeena eta merkeena eskaintzen du, eta Antonellak esan duen moduan 90% aurreztu dezake gure faktura elektrikoa ibilgailua kargatzerakoan. Oso irtenbide baliagarria iruditzen zait, izan ere ez dugu azpiegitura handiegirik behar, ez dugu inbertsio handiegirik behar. Guk gure energia partekatu ezakegu, atzera begiratuko du denborari, eta gero elkartu zaitezte nirekin, eta sistema berri bat osa dezagun elkarrekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko, txalo bero bat, Luxemburgera. Flota elektrikoentzako karga optimizatzaile moduko bat duzue. Ez da, esan duzu fakturaren 90% aurreztu daitekeela. Baina, nondik dato zehazki aurrezpen horiek? Une honetan, bi alderdin daude horretarako. Batetik merkatuaren erabilera, hau da, gure energiaren malgutasuna aztertzen dugu, energia berdena eta merkena eskaintzen dugu, esate baterako eguzki panelak erabilditzakegu kargatzeko eta gero gauean auto erabiltzeko. Beraz, beti bilatzen dugu zein den modurik merkena. Luxemburgon eta Alemanian duzue egoitza, zein merkatu dira lehentasunezkoak zuentzat? Espainiara etortzeko asmorik bat duzuen? Hor bi galdera daude. Oso ongi? Bai, Luxemburgon eta Alemanian gaude, eta guk batez ere bi lurralde horien inguruko merkatua aztertu nahi dugu lehenik. Espainia ere gure erradarraren barruan dago, eta guk beti begiratzen dugu zein herrialdetara jo nahi dugun, beraz, negozioa dagoen herrialdera jotzeko asmoa daukagu. Adimen artifiziala etengabe hobetzen ari da, hori denok dakigu. Esan dezakegu aurrezki horiek guztiak denborarekin ere hobetu egingo direla. Hau da, algoritmoak ikasi egingo duela eta aurrezpena areagotu ahal izango duela. Bai, inolako zalantzarik gabe, adimen artifiziala asko aurreratzen ari da,
eta bertako softwareak ikasi egiten du, ikaskuntza prozesu bat dauka, eta argi dago, horrek aurrezpen gehiago ekarriko duela etorkizunean. Eskerrik asko, Frank, eskerrik asko zure aurkezpenagatik eta aurrera egingo dugu. Hirugarren finalista Kantabriatik dator. Zer gertatzen da motor eta bizikleta elektrikoekin? Sektore honek askoz gehiago egin dezake, mugikortasun jasangarriaren alde. Zer egin dezakegu? Zer egin behar da? Esmoveri du izena hurrengo proiektuak eta Jose Ignacio Latorrek bertako zuzendariak egingo du aurkezpena. Zatozona. Belaunaldi anitza da gure finalisten panela hau, ezta? 3, 2, 1, aurrera. Espainian 600 milioi motor baino gehiago saltzen dira, 1.300.000 bizikleta baino gehiago eta 300.000 patinete inguru. Bertan 15% inguru da elektrikoa eta gure hiri eredua jasangarria izatea nahi badugu kuota hori handitu egin behar dugu. Baina hainbat oztopo ditu erronka horrek, lehenik eta behin bateria horiek, oda ibilgailu horien autonomia mugatua da, 60-80 kilometrokoa. Bigarrenik ez dago karga azkarrerako aukerarik autoetan gertatzen den bezala. Eta ibilgailu hauek kargatzeak 4-5 orduko geldialdia eskatzen du. Eta azkenik ez dago bateria estandarizaziorik ibilgailu fabrikatzaile hauetan, beraz zaila da merkatuan soluzio global bat aurkitzea. Esmoberire horri guztiari ematen dio erantzuna, sare adimentsu bat osatu dugu eta bertan banagailuak jarri ditugu. Erabiltzaile bat bertara gertura daiteke eta minutu bat baino gutxiagoan aurrez kargatutako beste bateria batekin trukatu halko du bere bateria. Oso sistema sinplea da, beraz. Proiektu honetarako hasieran kontuan izan ditugu bateria estandarizazio hoiek. Gure sektore barruko estandarizazioa begiratu dugu eta beraz gure estazio hoiek diseinatuta daude egokitzeko eta beste zerbitzu hoiek eskaintzeko eta gero eta marka eta gidari gehiagori zerbitzua eman ahal izateko. Horrez gain beste hainbat onura ere badakartzagu. Altorikako joan etorriak saihesten dira honela, CO2 isuriak murrizten dira, baterien bizitza luzatzen da, faktura elektrikoaren kostoa murrizten da, eta batez ere elektriko hoiek gaur egun iritsi ezin diren lekuraino eramaten ditugu. Hau da, mugikortasun elektriko arina errealitate bihurtzen dugu. Eskerrik asko, ikusi duzu ezta? Nire motorarekin banatzaile batera noa, nire bateria hutsa uzten dut, kargatu berri dagoen bat hartzen du, nire izenean dagoena eta aurrera noa. Bateria truke bat, minutu batean egin daiteke banatzaile hoietan edo geltoki hoietan. Lehenengo, galdera, zein egoeretan dago zuen garapena edo zuen proiektua? Dagoeneko 2 prototipo egin ditugu, ideia hau baliozkotzeko, eta enpresa askorekin hitz egin dugu. Batez ere flota horiek gehien erabiltzen dituen enpresakin. Nola jarriko dituzue estazio horiek? Nola diseinatuko duzue ibilbidea? Nola erabaki? Non jarri banatzaileak? Nola banatu? Hasieran, gure merkatuan enpresak ditugu jo mugan, enpresetan jarri nahi ditugu, eta beraz gure ibilbide hauek haien ibilbideetan jarriko ditugu, edo hobekien egokitzen direnak, hau da, parkinetan, aparkalekuetan, edotan beste zerbitzu geltokietan. Ere, bateriak aurrera egin ahala, ikusiko dugu, nola beste merkatu bat, azabalagoa den merkatu bat topatuko dugun, eta bertan, azken, erabiltzaileak egingo du bateria truke hori. Momentu horretan oso garrantzitsua izango da oso irisgarriak diren lokalizazioak topatzea. Izan daitezke dendak, gasolindegiak, gasolindegiak ordurako desagertu egingo dira, baina edo eraldatu egingo dira, batedaki. Eta bertan bateria banagailua jarriko ditugu. Nolakoa da azpi egitura, vending moduko bat, armairu bat, zein egitura duzu ez? Zerekin egingo dugu topo?
Lehen etapa batean, guk enpresetara banatuko dutuen horretan armairu moduko bat izango dugu. Eta horretan, atea zabaldu orduko bateria guztiak ikusiko ditugu. Beraz, ibilgailu bat baino gehiago erabili behar dituen enpresa batentzat, bateria truke azkarra egin ahal izango dute, da behar bada 20 bateria utzi eta beste 20 hartu enpresa handi hauetan merkatuak aurrera egin ala, eta azken erabiltzaileak trukea egiten duen momentua iristen denean locker moduko batzuk izango ditugu. Orduan erabiltzaileak identifikatu egingo du bere burua, sistemak ate bat irekiko dio, bere bateria hutsa utziko du, deskarrauta dagoena, itxiko du, gero beste bateria bat eskainiko dio, dagokiona, bere ibilgailuaren ezaugarrien arabera eta kargatuta egongo da gainera. Oso ongi, Jose Ignacio Txalo bero bat. Eta entzun dezagun orain, azken finalista frantziatik dator, bainora goaz, Paris hegoaldeko distritu batera, eta beste ideia garatzen ari da. Zer gertatuko litzateke, gure ibilgailu elektrikoa lurrean dagoen plataforma batean kargatzeko aukera izango bagenu. Badago halako irtenbiderik, bai, lortu dute. Apple Charge du izena, Magan Champenois dugu bertako sortzailea eta zuzendari nagusia. Magan hitza zuria da. Hemen publizitatea egiten. Hori beste aukera batzuetan ez genuke onartuko. Bueno, gaurkoan aukera berezia eskaini diogu. 3, 2, 1, aurrera. Kaixo, Magan Champenois naiz, Open Chargeko, zuzendari nagusia eta sortzailea. Eta gure helburua, gure ibilgailua kargatzeko aukera eskaintzea da, inolako kablerik gabe, indukzio bidez. Beraz, guk lehen iPhonea indukzio bidez kargatzen genuen, baina orain autoa kargatu ahalko dugu. Horretarako sistema ezberdinak izango ditugu. Kable baterik gabe, guk lurrean jartzen dugu eta kargatzen hasiko da. Ez dugu besterik egin beharko. Horrez gain, badaukagu beste estazio modu bat ere lurrean ezartzen da. Ikusezina da, ez du ventilaziorik behar eta gainera ikusi ere ez da nabarmentzen. Oso koste txikia du, egunerokotasunan oso erraz instalatzen da, batez ere, eta ez dakita badakizu, baina zuen autoa kargatzen dugunean, bertako energia 6 eta 6 inguru galtzen da. Honekin, ordea ez genuke galdera hori izango. Beraz, gure konpainia duela 2 urte hasi genuen, eta zabaltzen ari gara azkar goaz aurrera, lehenengo demoa egin genuen, eta bertan pilotua egin ondoren garatzen jarraitu dugu, eta orain azken aldi honetan handitzen ari gara, hurrengo urtean asko handituko gara. Momentu honetan finantzazio bila ari gara, gure proiektu guztien garapena finantzatu ahal izateko. Uste dugu, etorkizunean, gure ibilgailu guztien etorkizuna indukziotik pasako da. Kablerik gabeko karga egingo da indukzio bidez, eta gehu izango gara horretan lidergoa izango dugunak. Eskerrik asko. Oso ondo, indukzio sistema bat, gure bateria kargatzeko, hemen ingenieria asko dago, zuke jakingo duzu, baina ingenieri ez diren ontzat jakin nahiko genuke, ni horietako banez. Zer da indukzioa? Nola funtzionatzen du? Bueno, gu bi leku dazkagu, bat lurrean, eta beste bobina bat jartzen dugu autoan. Bi bobinak elkarren artean konektatzen dira. Eta bertan energia transferentzia bat dago, zoruko bobina horretatik ibilgailuan dagoen bobina horretara. Gure estazio ere igo egin daiteke garaiera optimoa bilatu ahal izateko. Espainiara etorriko zarete? Bai. Bai, Espainiako merkatua aztertzeko asmoa dugu, gure planen artean dago hori, merkatu bikaina da guretzat. Eta horrez gain, bertako fabrikatzaileekin eta beste enpresekin ere lan egin nahi dugu Espainia mailan. Lehen bezeroak behar bada flotak izango dira, gobernuak nori heldu nahi diozu lehenik? Batez ere, gobernuetako flotetan eta enpresa flotetan zentratu nahi dugu hasteko.
Ondoren, banakako bezeroak ere izango ditugu, baina hori epe luzerako proiektua izango da. Gera zaitez gurekin, Paloma, Frank, Jose Ignacio, zatuzte denakona, bi jarriko gara alde batean eta beste bi beste aldean, hortxe, jarri hortxe, eskerrik asko bikain zaudete. Eta orain galderen txanda da, eskerrik asko, nahi duzuena galde diezaiokezue bertako finalistei. Hartu mikroa, esan mesedez nortzareten aurkeztu zen burua, eta esan galdera nori zuzentzen diozuen. Bestela guk geuk banatuko ditugu galderak. Mikrofonoak hor prest dauzkagu, zuen galderak egin izateko. Nork egin nahi du lehen galdera. Hortze daude, egin argazkiak ere, familiakidek argazkiak egiteratzeko aukera duzuelako. Lehen galdera, nork egingo du? Aurrera, nork galdetuko du lehenengo? Hor, badugu galdera bat. Inobandizeko bat, nola ez? Deustutik, mikrofonoa zuena da. Hortxe duzue. Eskerrik asko. Ez dut galdera inorentzako zuzendu nahi bereziki, orokorrean baizik. Askotan galdetzen diogu gure buruari nola eskuratu energia hori. Baina nola biltegiratuko da, nola egin biltegiratze eraginkorra. Orain arte litioa erabili da, baina material horiek mugatuak dira. Egin batean, eta behin galdera hori erantzutan, zein ikusgarritasun izan dezake hidrogenozko ibilgailuak elektrikoaren kompetentziak. Hor lehenik badugu biltegiratzearen inguruko galdera bat. Ez dakit norbaitek, hori ez da niretzat. Niretzat ere ez, biltegiratzean nork helduko dio? Zuk erantzungo diozu biltegiratzeari. Energiari buruz hitz egin dugu, baina biltegiratzeari buruz. Nola obedezakegu biltegiratzea? Bigarren galdera hidrogenari buruz. Zuk hitz egingo duzu hidrogenaz? Ez da pentsatu ere, ez da? Ez? Bueno, has gaitezen biltegiratzearekin. Gure sistemari esker, saretik sarerako biltegiratzea egingo dugu. Hau da, gure energia, gure baterian biltegiratuko dugu, baina energia hori gero berriro itzuli egingo diogu sareari beharrezkoa denean. Horrela, ibilgailu asko izan ditzakegu energia asko metatuz. Ibilgailu elektrikoetan energia biltegiratzeko beste modu berri bat da. Guk bateria mailan garapen teknologiko asko egin ditugula esan dezakegu, material asko daude, momentuz eraginkorrena litioa bera da, baina behar bada teknologiak aurrera egin ala egongo da, hobea izango den materialik. Hori ikusi egin beharko da, ikusi beharko dira zein diren uneko behar izanak eta aztertu beharko da, bateria horiek ekonomikoak ote diren eta aplikazio ezberdinetara erabilgarri izango ote diren. Izan ere batzuetan teknologia berri batzuen alde, prezio bat ordaintzeko gaitasuna izaten da, baina beste batzutan eros ahalmena edo erosteko gaitasun hori murritzagoa da eta beraz beste material batzuk erabiltzen jarraitu beharko dugun. Beste ez zer nahi duzu, Frank, biltegiratzeari buruz? Bai, noski. Gaur egungo biltegiratzea ez da hemengo mendiko 10 urtera izango dugun biltegiratze behera. Aipatu duzu hor ingurumen arazoak izan daitezkela eta teknologia berriek ere arazo ekartzeko dugu, egia da, teknologia asko garatu da eta oraindik batzuk ez ditugu erabiltzen. Eta seguruenik etorkizunean ez dugu hainbeste ur erabiliko eta ez dugu hainbeste energia erabili beharko materialiek lortzeko. Momentuz dakigun horretan oinarritzen gara, baina badira teknologia asko, beste gisa bateko teknologiak bilatzen ari direnak, kargak azkarragoak egin hori izateko, eta nolabait material kaltegarri gutxiago erabiltzeko. Hidrogenozko autoaren potentziala, nork erantzungo dio? Ez niz inongo aditua, baina ez dut uste irtenbide bakar bat dagoenik. Nik nire ustetan behintzat ez dut uste teknologia mota batek beste bat baztertuko duenik. Mugikortasuna oso konplexua da eta seguruenik gure ematen zaion erabileraren arabera erabakiko dugu hidrogenoa erabili edo beste
garraio motaren bat da. Garraio astunarentzat behar bada gauza batzuk erabiliko dira, baina arinak direnentzat ikusi beharko dugu. Hor adibili beharko dugu eta teknologia ezberdinak erabilik. Zuk zerbait esan nahi duzuaren inguruan, bai? Nik uste dut hidrogenoa gero eta leku gehiago egingo duela, baina batez ere kamioi handientzat eta behar bada hegazkinentzat, baina ez dut uste auto txikietara iritsiko denik hidrogena, baina hau nire ideia da. Zuk zer gehitu nahiko zenuke? Bai, noski, zergatik ez. Hidrogenoa, bai, erabiliko da, eta gure etorkizuneko zati izango da, eta ibilgailu elektrikoarekin batera egongo da. Inolako zalantzarik gabe, oraindik ere asko egongo da hobetzeko, eta teknologia berriak beharko ditugu, bateriak hobetu beharko dira, autonomia handitu beharko da, eta hidrogenoa erabiliko da, batez ere kamioietan edota ibilgailu handietan, izan ere metatu egin behar da ibilgailuan bertan hidrogeno hori eta lekua behar dugu, eta horrez gain, teknologiak ere ahalbidetu behar du arren erabilera. Beraz, iruditzen zait, gure etorkizunean biak bateragarri izango direla. Eskerrik asko, orain galderak Palomarentzat. Palomarentzat duzu galdera? Bikain. Inobandiseko azaraztu ere. Ez, City Science Lab betik nator. Txalo bero bat, zurineri, City Science Labeko zurineri. MITA ere etorri da Euskal Herrira bertan operazio bat zabaltzea. Ba, ote dago gauza ilusia garriagorik zurine bertako zuzendaria hemen egongo da. Gero galdera ugari egingo dizkiogu, baina aurrera. Zorionak. Asko, gustatu zait, zuen ideia. Gerturatu pixka bat mikrofonoa. Asko, gustatu zait, autoa partekatzeko duzuen ideia hori, eta oker ezpanago hori batez ere enpresa handienei proposatzen diezue lehenik, eta oso zentzuzko iruditzen zait, bertako langile guztiek zerbitzu hori erabili ahal izatea. Nire buruari, esaten nion, berbada hemengo ezaugarrietako bat dela, berbada Madrilek ezaukan zerbait, ez da? Madrilen enpresa handi asko egongo dira, hemen baina handiagoak, hemen batez ere enpresa ertainak eta txikiak izaten ditugu, ez dakit aztertu duzuen zerbitzu hau, ez bakarrik enpresa onartzea, banaka egitea, baizik eta leku berean dauden enpresa ezberdinei eskaini hautezeko nahi duzuenean, naski, bai, inolako arazorik gabe oso galdera ona, izan ere guk eredua biarazi genuenean, pentsatu genuen hasiera batean unibertsitate handientzat eta enpresa handientzat zela iruditzen zitzaigun zenbat jende gehiago, are hobeto funtzionatuko zuela, baina errealitateak kontrako erakutsi digu, ikusi dugu. Nik 2 minutu nituen eta 3 enpresa handienak epatu berri izan ditut nire aurkezpena, baina hobekian funtzionatzen duten enpresak, hain zuzen industriako enpresa dira edota poligonoetan pixka bat urrutirako lan egiten dutenak. Ez dute zertan urren egon behar. Salto System hemen Euskal Herrian dago, gure arrakasta kasu nagusietako bat da. Eta ikusi dugu, 250 lagunetik gora hor match asko egoten direla eta ez dugula volumen handiagorik behar. Horrez gain, provintzia bereko enpresak deszentralizatuta daudenak, irisgarritasun gutxiago dutenak edo garraio publiko gutxiago dutenak behar dute. Menpekotasun handiagoa dute garraio publikoarekiko edo garraiorako, eta hori egiten dugu. Eta hori egiten dugu hemengo parke teknologiko ezberdinetan, bai Gipuzkoan, bai Vitorian eta abar. Eta badira, 45 langileko enpresak, baina ez da zer gertatzen, beren ekosistema berrian beste 15, 20 enpresa daudelako, eta azkenan volumena lortu behar dugu. Da, enpresa talde bat, baldin baduzu, eta guk haiek lan egiteko aukera dagoela ikusten baduzu, esaiguzu, inolako zalantzarik gabe. Azken galdera bat dugu, zuek nahi duzu honantzat, lautako edonori egin diezaiokezu galdera, badago ez galderarik? Hor badugu bat. Lehen hilaran gainera. Norentzat da galdera? Magarentzat, oso ondo. Gerturatu mesedez mikrofonoa. Nola? Konpondu duzue autoa kargatzeko arazoa.
Izan ere, autoa kargatzen denean, indukzio bidez, ibilgailua bera ere egokitu beharko da, zorura. Eta ibilgailu elektriko guztiak ez dute, zuk aipatu duzun bobina hori indukzio bidezko karga egin ahal izateko. Nola konpondu duzue arazo hori? Guk merkatua aztertu dugu eta ikusi dugu bertako fabrikatzaileek, ibilgailuen fabrikatzaileak beren buruetan bateriak baino ez dauzkatela. Oda, karga tradizionaleko bateriekin lanean dihardute, baina haiekin hitz egin eta kablerik gabeko karga aztertzen zugunean hori interesatzen zaie. Indukzioa erabiltzen dugu guk. Eta beste modu tradizionalago bat ere, ukipen bidezko karga ere egin dezakegu, edo indukzio bidezkoa. Bazkide ugarri ditugu munduan, guk bazkideak zen dugu, baina gure lehia dira, azkenean elkar laguntzen dugulako. Hau da, guk indukzio kita geure ibilgailuan baldin badugu, indukzio kit hori gure lehiak ere garatu dezake, baina gure sistema erabili behar du. Hori bai, horrekin funtzionatzeko gaitasuna izan behar du. Horrez gain, gure auto ibilgailu fabrikatzaile lider direnak Tesla eta beste hainbat enpresa ere horretan dabiltza irten bideo garatzen ari da. Gure merkatuak norabide hori hartu du, oraindik denbora pixka bat beharko dugu. Eta oraindik irten bide ezberdinak garatzen ari gara. Eta azkenik, esan nahi nuke, konponketetan lan egiten dutenekin hitz egin dugunean, autokonpontzaileekin hitz egin dugunean, esaterako haiek beti esaten digute, ibilgailu elektrikoek konponketa gutxiago behar izaten dituztela, eta oso erraza da ibilgailu elektriko bat egokitzea eta indukzio bidezkako karga albidetzea. Beraz, honek bertako karga betuko dute eta hori etorkizunaren parte izango da. Txalo bero bat, itzul zaitezte orain lasai zuen eserlekuetara. Eta orain sariak manatuko ditugu laster, baina lehenik, bi gauza egin behar ditut. Lehenik Xabier gonbidatu behar dut, Xabier Sánchez, Venture Capital Fund batekoa da, Enion, energia transizio bizkortzeko teknologia sortu den startupean inbertitzen du. Eta zatozana, Xabier, zatoz. Txalo, bero bat, Xabiri. Eskerrik asko. Enion eta gisa honetako funtsak ezinbestekoak dira, izan ere nik finantzatzearen bidez azeleratzen dut proiektu bat, beraz zuek hor jarritu zuen fokoan. Galdera labur bat egingo dizuet, ikusi dut mugikortasun enpresa batekin akordioa sinatu duzula autonomia erkidego honetan, beraz akordioak dituzu Euskal Herritarrekin eta mugikortasuneko enpresa izateaz gain, mugikortasun aplikatukoa da. Hau da, elikagaien garraioan dihardu. Zergatik da bain garrantzitsua? Zergatik egin duzu horren aldeko apustua? Bai, funts bat daukagu eta trantsizio energetikorako teknologia sortzen duten enpresekin lan egiten dugu eta Antonerarekin ere aipatzen dugu badago bertako interesezko suertatu izaienik, bai, Euskal Autonomia Erkidegoko enpresa batean inbertitu dugu. CL Circular da enpresa horren izena, baina hori aipatu horretik arazoa definitu nahi nuke. Badakizuen, elikagaien garraio orokorrean, elikagai horien 130 hori garraio horretan galtzen dela. Elikagaien 130 galdu egiten da. Pentsa honek zein eragin izan dezakeen, zein eragin ekonomiko, baita denboran, lanean duen eragina, eta baita ekoizpen horretan lan egin duten nekazarien ilusioan ere. 130 galtzen da eta batez bestekoa da. Eskualde batzuetan asko handiagoa da galera. Enpresa honek sentsore batzuk erabiltzen ditu eta sentsoreak beren edukiontzietan txertatzen dituzten. Batez ere, ozeana zeharkatzen duten edukiontzak izan dira eta bost gauza aztertzen dituzte. Temperatura, hezetasuna,
edukiontziak kolperik izan ote duen bere lokalizazioa neurtzen du GPS bidez eta azkenik neurtzen du argirik sartu ote den edukiontzi honetan eta eman bueltak azken adierazle honi. Argia sartzeak zer esan nahi du edukiontzi batean eta zergatik ez da monitorizatzen. Bueno, 5 aldagai horiek monitorizatuz bertako elikagai hoien garraioaren ratioa asko hobetzen dute, markatu. 5. aldagaia beraz, argia. Latinoamerikan arazo handia dute narkotrafikoarekin lotuta. Narkotrafikatzaileek askotan edukiontzi horiek erabiltzen dituzte. Elikagaiak garraiatzeko edukiontzak erabiltzen dituzte, ireki egiten dituzte, droga kokatzen dute haietan eta doain transportatzen da. Hau, beraz, gure monitorizazioan GPS bidez ikusten denean kamioia galditu egin dela programatu gabeko geldialdi bat izan dela eta argia sartu dela, hori argi dago zer den. Bada, beste gauza bat ere deigarri egin zaiguna eta gustatu zaiguna. Sentsore hauek Txinan eskura ditzakegu $4 berako prezioan. Beraz, lehia, zirkularreko hauek Txinatik erosten dituzte, edukintzen jartzen dituzte, eta bere helburura izan direnak hauek galdu edo bota egiten dira. Baina gure kasuan, sentsoreak, erabiltzen ditugu sentsore hauek, zirkularrak erabiltzen ditunak, hemen diseinatuak dira, Euskal Autonomia Erkidegoan, eta ez ditu erosten. Alokatu egiten ditu. Alokatzak esan nahi du bidaia askotan berrerabiltzen dituela. Horretarako logistika handia behar da, sentsoroien bilketa handia egin behar da, gero berriro ere implantatu ahal izateko edota bertako plantazioetan, banana plantazioetara eraman eta berriro erabiltzeko eta hor, osagai bikaitza dauka. Elikagai hauek mantentzen laguntzen du eta ekonomia zirkularrari laguntzen digu. Erronka bikaina Euskal Autonomia Erkidegokoa. Euskal berrikuntza mailarik gorenean daukagu hemen. Eskerrik asko, epemekide gisa barkatu egin duzu lanagatik. Eta orain, sariak ematera goaz, seguruenik egin duzue zuen kiniela, pentsatu duzuen hork izan beharko lukeen lehenengoa edo bigarrena, ez da? Bueno, agertu nahi zuen zeintzuk izan diren orain arteko irabazleak, historian ikustatzeko 2021 hasi ginen sari hau ematen. Ekomagnetek eraman zuen lehen saria. Kenny, zen bertako kidea etorri zara, ez da? Zer egin zuten auto elektrikoko baterietarako iman hautsaren fabrikazioa, bazterrutako imanetatik abiatuta egin zuten hautsa. Hautsa horiek behar dira bateriak osatzeko eta iman horiek oso kutsatzaileak dira, Txinatik datoz eta horiek sistema bat moldatu dute bateria horiek berreskuratu eta horiek berrabiltzeko eta hauts jasangarri egiteko, bikaina haien proiektua. Hau abiatu zenutenean duela 2 urte, dagoeneko fabrika pilotu bat zenuten, orain jada makinak dazkazue, testak egin ditzakezu eta testak funtzionatzen badu, ja fabrikatzen hasiko zarete, ez da zorionak. También premiamos a Watson. Watsonek bigarren saria eraman zuen, Watson Madrildik etorritako taldea izan zen, ibilgailu elektrikoetarako kargagailu mugikor ultrazkarra egin zuten. Iaz Green Hill saritu genuen. Garraio enpresentzako eta zerbitzen enpresentzako sorgailu berdea izan zen, eta bigarren saria Nemik eraman zuen. Bartzelonako enpresa honek autobus lineen ibilbideak eta geldialdiak optimizatzeko as-service software bat egin zuen. Behar ez diren geldialdi horiek saihesteko. Green Hill ona etorri zen urtebetez Euskal Autonomia Erkidegora bertan egin zuen lan. Zer moduz joan zen Borja, sortzailea hemen dago. Zatoz ona Borja? Zatoz, segundu erdi batez, behar da segundu osoa beharko dugu, edo gehiago. Bravo. Borja ganó el año pasado. Borjak iaz irabazi zuen eta gero ona ekarri zituen bere operazio horiek. Proiektua hemen garatu zenuen. Zein nolakoa izan da zuen esperientzia?
behar bada etorkizunean hemen hautagai bat dago, etorkizun hautagai bat, eta zein esperientzia izan oso esperientzia positiboa izan da. Gu Gipuzkoako polo horretan gure egoitza jarri genuen, eta hemen zentroan lan egiten duen langilea kontratatu genituen, eta beraz honek aukerak sortzen ditu bere inguruan, eta aukera eskaintzen du baita ere gure hornitzaileen artean, oso interesgarria egin da. Nola zegoen proiektua iaz? Zer gertatu da urte betean? Iaz, prototipoak amaitzen ari ginen, aurten alokairoko proposamena egin duzu, 48 proposamen baino gehiago egin ditugu enpresa ezberdinetan, eta softwarea ere garatu dugu, hau behar genuen, gure smart sharing edo planifikatzailea ere egin dugu, gure energia kontsumori kontrolatu izateko. Zein da zuen etorkizuna urtea amaitzea hartzuete, zaudete, barkatu, baina harremana ez oinarrituko dugu, Euskal Autonomia Erkidegoan, gure oinarria Madrilen dago, baina hemengo zentroak egindako lanekin oso pozik gaude, denetarek egin dugu. Telebistako iragarkiak, zinema produkzioak, kargak ere egin ditugu. Esan duela dionean eventu edo ekitaldi horietarako sorgailu egin dugula. Bai, energia geu jarri dugu, emisiorik gabeko energia hori, eta orain aurrean duguna kamioiak eta karga handiko ibilgailuak. Hidrogenoaz galdetu duzute, egia da hidrogenoaren bateriak hobetzen ari direla, eta hobetu behar dituzte, pixu edo zama handiko garraio horrek behar du, eta beraz beharko dugu, eta fabrikatzaileak dagoeneko galdezka ari zaizkigu. Gazte hauek datorren urtean hautagai izan daitezke, zer esango zenieke? Bueno, aurten ez dira utzi izena ematen, baina errepikatuko nuke inolako zalantzarik gabe, aukera bikaina da, alderdi ekonomikoa akulu da, nola ez, eta laguntzen du, baina hemen asko gustatzen zait bertan esfortzuari ematen zaion balioa, eta saiakerari ere bai, errespetu ziokatzen da, aukera asko eskaintzen dira, eta iruditzen zait mobilek aukera horiek guztiak biltzen dituela, ekosistemaren aukerak batzen ditu. Eskerrik asko, Borja! Ea, Green Hilek ere bide honetik jarraitzen duen aurrerantzen. Orain, Amaia Fernandezi eskatuko diogu etortzeko, bera Bikeko zuzendaria da, eta 2 sari eskatuko dizkiot, lehenak, 2. sari izango du, eta gero lehenengo saria. Eskerrik asko, hementxe jarriko ditut. Galdera bakarra egingo dizut, zer egiten du Bikek? Asko entzun dugu, Bik. Baina, behar badezuz ezagutuko, Bik Gipuzkoako erakundea da, baina zer ekartzen dio mobili, lagundu egiten digu startup horiek hautatzen. Beraz, proiekturen bat, aurkeztu nahi baduzu datorren urtean, egin zaitezte Marisaren lagun. Bik garrantzitsua da, oso, guretzat. Baina, aipatu dugu lehen Marisak eta biok, mobil ere zuentzat garrantzitsua da, ez da, hau 2 noranzkoetan doa. Zergatik da mobil garrantzitsua zuentzat? Eskerrik asko, Antonella, mobil guretzat ezinbestekoa da, ezagutza irisgarri jartzen digu, sektoreko adituak geure ganatzen ditu eta haiek laguntzen digute gure ekintzailetzako proiektuiek garatzen. Azpiegitura adimendunak, ekintzaileak berriak ditugu, haiek gabe ezingo genituzke gure testakekin, gure produktiboa garatu. Azpiegitura hori hobetzen ari gara eta kantitate handituko dugu probetan, eta lankidetzar eskaintzen digu gure sareari esker bertako startupak eta ekintzaileak biltzen ditugu eta proiektu berria garatu ditzakegu, eta nola ez, gure enpresen dibertsifikazioa ere impulsatzen edo laguntzen dugu. Haiek garatzen duten mugikortasun berrirako, mugikortasun jasangarrirako bidea. Hau da, ezagutza, azpiegitura, lankidetza, erronkak, etorkizuneko proiektu berrietarako ezinbestekoa da. Eskerrik asko, Amaia. Vamos a empezar con el segundo, os recuerdo lo Eta 2. saria emango dugu lehenik. Gogoratzeko ez lehenik eta behin zein diren sariak. Lehen sariak 2 zati ditu. Lehen zatiak 12.500 euro izango ditu, edo zein gasturako, eta beste 12.500 euro proiektu irabazlearen garapena finantzatzeko. Baina garapena hau Euskal Autonomia Erkidegoko IFK duten enpresa, unibertsitate edo ikerketa zentroko mugikortasunagileekin egin behar du lankidetzan. 2. saria 4.000 eurokoa da, mugarik gabe, eta 6.000 eurokoa proiektua garatzeko. Baina oraingoan ere, Euskadiko IFK duen ikerketa zentro edo eragile batekin lankidetzan egin behar dute. Horrez gain, 2 saridunak mobil jami parte izango dira,
12 beteko espazioa eskainiko diegu doan mobileko edo bikeko coworkingean, Borja Etxeberta izan da, eta horrez gain doako stand bat eskainiko diegu Mobile Mobility Exporako, azoka honetarako. Azoka 2008ko apirilaren 17 eta 18an egingo da. Mugikortasunaren azoka garrantzitsua. Koka eta jarri ezazue zuen agendetan. Bigarren sariaren gutuna zela zabalduko dugu, baina lehenik Arantxa Tapiari emango diogu hitza berak eskainiko du saria. Bigarren saria berak entregatuko du. Eskerrik asko. Hemen duzu bigarren sariaren ikurra. Eskerrik asko berriro ere, gurekin holtzan egoteagatik. Saria zabalduko dut, orain bai, gutuna zabaltzera noa. Karpulek eraman du bigarren saria. Paloma, zatozona. Carcerin, Carcerin! Foto! Eskerrik asko, argazkiak, atera argazkiak mesedez. Musika bikaina dugu, uneztirra herri honetarako. Paloma! Zorionak, Paloma. País Vasco. Vamos al primer premio. Zorionak! Zorionak. Eta orain, sari ematera igoko da, Eider Mendoza, Gipuzkoako aldun nagusia. Eta saria berari emango diot, baina entrega dezan zatozona, Eider, suspense momentua. Bai, nor da irabazlea, lehen saria, ez mobilirentzat doa. Bateria trukerako, motorrak eta bizikletentzat. Zorionak, 2 musu emango dizkizut. Muy bien. Bravo. Gracias. Muchísimas gracias. Paloma, Zorionak, zatuzona Paloma momentu batean argazki aterako dugu biekin. Biekin argazki bat nahi dut, hemen erdien jarriko naiz. Sari bana jasoko duzue, sari ekonomikoa, eta gero hau ere bai, hau zoragarria da ikurra. Baina beste sari bate baduzue, zuen zerbitzua edo produktua Euskal Autonomia Erkidegoko mugikortasun eragile batekin garatzeko. Bertako IFK izan behar du, edo FIFA izan behar du. Oso garrantzitsua da, hau azpimarratzea, oso zehatza delako. Galdera bat egingo dizuet labur-labur. Zein erakunderekin jardungo zenuke lankidetzan? Pribatu edo publikoa den edozein erakunderekin mugikortasun behar izanak baldin baditu, edota egunero ibilgailu asko mugitzen baditugu. Edo norekin egin nuke, baina Mondragongo unibertsitatea kapritxo bat izango litzateke. Badago hemen Mondragon unibertsitateko ordezkaririk, bai hortxe dauzkagu, bere gutizia da, gero hitz egin. Jose Ignacio, norekin egingo zenuke lankidetza, kontuan izenik elkarrekin egingo duzuen lankidetza izango dena. Edo norekin egin daiteke, eta guztia behar dira, udaletxe guztietara itxi behar da, baina zure garapena egiteko zeinekin egingo duzu truke hori. Hor, aukera asko ditugu, fabrikatzaile asko daude, ibilgailu fabrikatzaile posible batzuk hor daude, eta haiekin behar bada integrazio bat egin dezakegu, eta irtenbide potenteago bat hor dezakegu, edo behar bada beste enpresa batekin ere bai. Baldin eta Euskal enpresa horrek mugikortasun zerbitzuri eskaini nahi badu. Hor izango genuke lankidetzarik horrena gure ustez. Osongi, primeran, gero ospatuko dugu, zorionak bioi. Horai bain, gaurko ekitaldea izteragoaz, itxiera ofizialeragoaz. Bravo, brava. Dando la palabra a Eider Mendoza. Eta itxierarako Eider Mendozari emango diogu hitza. Bera da, Gipuzkoako Foru Aldundiko aldun nagusia. Eskerrik asko Eider hemen egoteagatik. Antonella, tú me has puesto patas arriba. Antonella, hankaz gora jarri deazu nire hitzaldia. Atzo berarekin elkartzen nintzen eta esan zidan, zenbat denbora dituzu? Esan zidan, 5 minutu esan zidan, ez? Bidauzkazu? Ados, bueno, orain nik zuk ere hankaz gora jarriko dizut gaurko jardunaldia. Hanein zaustiri, bertako ekonomia diputatuari gotzeko eskatu behar diot. Zatozona nirekin agertokia partekatzera. Eta igotzen den bitartan esango izu zergatik, onbidatu dudan. Izan ere, mobil ametsa zen,
errealitate bihurtu da, eta gure espektatiba guztiak gainditu ditu. Unkitu egingo naiz. Gainditu egin du guk genuen amets hori, eta aneren lidergoari esker jarri da martxan, eta eskerrak eman nahi nizkion. Eta arekin partekatu nahi nuen, orain bai, jada denbora gehiago erabili beharrean, txalo bat emango diogu, eta orainik hau hankazioare hartzeko baliatuko dut, eta esan behar dut. Bat, aldundiak egindako apustua ezinbestekoa izan dela, eta mobilen atzean dagoen lantaldeak egin duela hau posible. Hori esan beharra daukat. Osongi? Se me ha ido. Joan egin zait. Orain bai, 2 mezu emateko denbora daukat. Eskerrak lehenik eta ben epaimaiari. Etxenikek esan ohi du, beti epaimaiari eskertu ekin behar zaiola, berak saria jasotzen duen batez ere irizpide ona duelako. Oraingoan eskerrak eman naizkizuet. Benetan, zaila izango zalako, seguro. Enhorabuena a los... Orain bai, zorionak, proiektu irabazleei. Vraiment. Primer mes... Lehen mezua zein da, Gipuzkoa industria lurraldea da. Eta lurralde horren barruan automozioak du bertako barne produktu gorriaren 35%, beraz estrategikoa den sektorea da. Sektore hau erotuta dabil, eta eromen hori denekin partekatu nahi dugu momentu honetan, hemen zaudeten guztioekin. Eta elkarrekin egin behar dugu. Elkarrekin egin behar dugu aurre honi. Bigarren mezua. Goizean, autoa partekatzen ari nintzen, auto elkarrizketa zoragarri batekin, lankide batekin, eta nire lagunak esan ziren. Eider, zure soineko horrek ezkongai soinekoa dirudi, eta ez da. Baina ongi datorkit metafora izan ere networkinga izango dugu ondoren, ni kostakoa naiz, eta Palomak aipatu duen sare hori ez da bakarrik lotura momentu bat, baita arrastrerako eta erakarpen lotura bat ere. Eta bai anek, bai nik, bai gure lantalde osoak ere, sarea erabiliko dugu. Sare horrekin aurrean eramango ditugu enpresa guztiak eta emetzodeten guztiak. Eta gauza bereskatuko dizuegu. Benetan, guretzako estrategikoa den honentzat, egingo dugu ekarpena, ez bakarrik mobilek, ez bakarrik Gipuzkoako Foru Aldundiak, Eusko Jaurlaritzak, gainontzeko erakundeok, elkarrekin egingo dugu bide hau. Antonella, eskerrik asko, gracias y enhorabuena a todos. Eta zorionak denoi. Eskerrik asko, Eider. Entonces, gracias, Eider. Mil esker, Eider. Bizpahiruitz koktelari hasiera eman baino lehen. Proiekturen bat baduzu eskuartean eta hautagai ikus dela uste baduzue, edota hautagiren bat ezagutzen baduzue dagoeneko webgunea zabalik dago, hor zuen helbidea jarri eta informazioa emango dizuegu, prozesu guztiaren berri emango dizuegu, deialdiaren berri, oinarrien argitarapena eta prozesu osoa izango duzuen. mobileawards.comen dago. Agurtu egin ditut baita etxetik jarraitu diguten edo gaituzten guztiak, streaming bidez, eskerrik asko denoi, eta bestetik esan honetarako ez dugu CO2 isuririk izan. Momentu batean, bakarrik, elementu batean, bakarrik. Gainerako guztia alokatu egin dugu, birziklatu egin dugu, bertako erabaki bakoitza zaindu dugu, erabili diren elementu guztiak zaindu ditugu, saiatzen gara prozesuak etengabe, berritzen eta berrerabiltzen. Zerbitzu guztiak tokikoak dira, ikasten ari gara modu jasangarriagoan nola, jardun eta ikasten jarraituko dugu. Inkesta txiki bat egingo dizuegu, bertan jarri zer hobetu dezakegun datorren urterako, eta nahi balien baduzue esan zoragarria izan dela, hori eskertuko dugu. Hilabetetako lana izan delako hau guztia, baina gure asmoa hobekuntzak txertatzen joatea da, berrikuntzak txertatzen joatea. Orain bai, koktelean hitz egingo dugu, eta bertan saretuko gara, sarek mundu aldatzen dutelako. Jan Andre, gurren urtera arte. Sí, ¿no? Enhorabuena. Enhorabuena. Very well, anyway. Bravo. Enhorabuena. Bravo. Congratulations anyway. Bravo. Thank you so much. Ahí, segundo premio que podría haber sido un primero. Vale. Muchísimas gracias por todo. Lo he hecho bien en subvertir